ze jartzen dauen. Entzun, Ia! Kaixo lagunak! Ze moduz ibilbidea? Ondo! Zuaiz asko ikusi dituzue? Bai! Zuek ez dakizuen hor naizen, baina udaberrian? Abesten baduzue? Ezagutuko nauzue. Udaberriko abesti abestu bida. Zein da? Oso errez kukua. Udaberrian. Abiatu nintzen, tamagazte baten bila. Atea kaskas, horuen baina, ez zidate berantzuten. Narra duko da txurixa eta beltza. Ule, luzia eta izatza bebai. Eta guzteta jako asko jatia Fruteoak. bedarrak, insektuak eta batzutan bebai fatenaz asko garixa eta hartua hartzen. Baina baserri txarrak etorten dira atzetik. Eta ni bilbikari azkar, gordeten eta hola. Eta inoiz gure uli hartzen badaue, baketu zeitzen daubien baserri txarrak. Manta gozuak, eta eskolako pintzelak, baina pintzelonak neure uliekin eba itxen da. Benetan, Eta sekretotxo bat esango zuen. Ni gaur hemen hau, baina normalian gabe zurteten do. Egoten az neure etxetxuen, nire taldiekin gaur bakarrik edo, baina gabaz egoten az. Eta gabatan refasetan dira gauza batzuk, gurozue kontetia. Dai, hau izango da sekreto bat, entzun, Entzun. Atxabaltako mendi altu hori zela ditzen da. Kurtzebarri. Kurtzeberritan, boto artean gabetan, eta batzutan. Egoten da zuzko erruera bat, zuzko gurpil bat, eta barruen egoten da mari. Zuek ikusi izan duzu sekula? Bai. Bai, ez da, baina beti ez egoten. Beti ez. Eta kontuko zuet oin, hau izango da gure sekreto txugore bai. Gaztein, horko menditxo baten, baserri baten, zer gertatu zan gabe bat. Entzun, Entzun, bazauen eskatila bat. Sekula bilurrik ezautzena, ezeri bilurrik ez zutena. Eta antzauen bere lagunekin, gustora, eta zatez, nola bilurra, zeri, iluntasuna, igabari, mariri, ke ba. Beitu nik ontsa emungo baserri xai, 4 buelta emungutzet, ikusiko zue. Eta bere lagunak, etzate zurten, mesedez. Bueno, zelana zurtengo, bilurrik ez daukibi iluntasuna. Bueno, hartu aizkora hau. Eta marin itzala ikusten muzu, bota, bale da, erungo, baina lazai. Eta azten da gure neskatia, buelta bat emuten, eta zaten dago, dadoia bat. Xagutxo bat, dadoia jarraiketan dago. 2 jarraiketan dago. 3, eta ja bukatzeko zauela, batien agotz batek zan zauen. Gaua gaueko entzat, eta eguna egunezko entzat. Eta neskatia xarmanta guretzat. Eta neskatia desagertu izan. Eta tximiniatik agertu zen bere soinekua eta izkora. Benetan, Baina hori gabaz eta batzutan. Benetan. Guruzu ikustien undauen baserrixa? Etorri bat, baina neu fango naz lehengo, bale? Etorri. Hemen txedau guazen, etorri, Bai, ez zeba zuei. Atxabaltatik. Atxabaltatik? Eta zehen bila zato zeba? Kukua. Altxorran bila. Altxorran bila? Eta bidien ikusi duzue holan afixa politikik? Ez que, ni afixa eder baten bila nabil, datorren urtien arratzak itxeko. Ze badakizue kukuak nun itxeitxuen arratzak? Bere afixan? Bai. Ez. Beste txori batzuen afixen itxeitxu arrautzak. Eta ni bili duz hemen bila, baina ez totopa. Bueno, eta zeinekin etorri zane ba, ikusi joten nahi laguntza bat? Nun dau? Nun dau asko narra? Eta badakitzue, nik entzunda dauket, aitxajan amandre batzui, Mari neskatilak oskortxu ezala,
ama oso okerra eukela, oso zitxala, gaiztua. Eta behin esan zela, diabruek eruengo alzau. Eta bakitzu zer pasau zen? Diabru etorri, eta eruen inauela. Txiki-txikitzu ezala. Eta eruen hauen, bueno, urrin kobazulo batera. Eta ordutik bizi da kobazulorik kobazulo. Baina Mari, gehienak esaten daue okerra dala. Zue izan uste dozue? Bai, esan gutzuet, okerra da, buzurtixekin eta arroputzekin adibidez, behitxu, Hor mendiolako atzain batez, beti izaten hauen, eukela berak, 100 ardi. Eta euken 50 bakarrik. Eta beti berak 100 ardi eukela eta gainea Euskal Herriko edarrenak. Eta zein zen, Marik, ze uste dozu egin gutzela, Marik? Desagertu. Beste 50 eukenak, kendu eta listo. Baina hori bera okerrezalako, ez da? Baina adibidez, berai fede handixa zutzen nahi, lagundu itxetzen, adibidez. Behin, atxabaltar batzuk Urtzebarrin galdu zien, laino, itxi hauelako, belaino handixa. Eta galdu inzien, eta bidia esabi topetan atxabaltarako. Eta orduen, berak, egoaldixa, berak zainketan dauelako, lortu hauen lainua desagertzia eta lagundutzien atxabaltara heltzen. Ze ondo, ez da, eske bera da, bueno, ze formala dan. Eta zuei zelako pentsatan dozue dala itxuraz? Zelan dantzitxe egongo da? Ba? Ez dakipa, a ber, baina ze itxura dauko, andrasar, satar batena? A ber, esan du jainkosi eta erregini edala, orduen nik uste dut erreginien pare jantzitxe egongo dala. Bueno, esaten daue, Mari, batzuetan animalisa moduen agertzen dala. Beste batzuetan emakume moduen, beste batzuetan susko bola baten moduen bebai. Por cierto, zer entzun dugu azkonar? No, hemen dira biela. Bai, urrin Mari da bilela. Eta zehen bila ebilet? Uste dut, zeo zer galdu dauela? Zer galduko duen gure Mari? Ez dauko erratzik. Dauko ule luze laru bat, eta zekin horraztuko dau? Horrazixe galdu da. Eta oin dauko bulia danan astuta, eta ez, sorun pare horrazixen bila dabil. Nik uste dut, lagundu inbitutzeula, Bueno, proposamen bat ingutzau. Venga. Hemendik eta oin berutza zoiez, ez da? Ontxe lortu biozu, a ber, etorri. Hemendik berutza zoiez, ez da? Bueno, fan begixek adi, belarrixek behadi, eta fan inguru danetara begira, ia zeo sortia topetan dozuen bere horrazixea, konforme? Hemendik eta berutza, baina soseguz hanbida, Soseguz da belarrixek eta begixeak oso adi. Konforme? A ver, Miquel. Aporta.
Horasixa. Nori deitxu bitza bordue? Baina fuertia, fuertia! Hortik hau, Martinekin hemen ikauen parranda eta niri galdu. Mesedez, nungua zare. Mesedez, eramango zure eta niri espen baten. Errekamarekin eta Martinekin joango nazui bizitatzera, bale? Orde niri, Agur! Agur!